Zuen baki desan aizkauzak ari gara riak erakutsiko dizkizuen. Zerekai, ez azaritza gustore, eh? Bai, gustora nabil, baina ez daukata esertak inutxeko jokorik. Zato guzte beren horzikora, orantxe bertan azikora, etorri agudo bestela, sarrera bukatuko dira. Payaso eta malabarista, Afrikako elefantea, Indiati diraktoria, fakiesa eta zubea, fakiesa eta zubea. Ama, sartuko gara zirkora? Zirkora sartu begira zunde horiek, ez da zara behitun, zek? Ez izan ditu zertia, itxura besterik ez dut. Bila, zara egitezen. Ama da zuzitu, ama, dikatu zirkora. Ara, itse gizten dut.
Ate gorri bat! Bai, ba, armairu baten barruan begiratu dut. Burdinezko armairua zen? Armatu duzu, batxaketa baten poltsikoan. Txaketa hori, onen antzeko alzen? Bai, berdin, berdin. Billete hori nerea da, itzuri ez dazko. Baina zugeak, ies egin dute, mesedez ikurtera duzute zupepo zentxera.